Udaberriko egun zoragarri eta dizdiratsu batean, txoriak txio-txioka zeuden bitartean. Euskal Herriko baso ederrenetariko batean, zuhaitz handien artean, osto txiki bat jaio zen aritz baten. Osto txiki hori aritza deitzen zen. Bat batean aritza hitz egiten hasi zen. Oh, zelako egun zoragarria dugun. Eguzki honekin beltzarandu egingo naiz. Betaurrekoak bilatzera noa. Ama, non daude nire betaurrekoak? Amak erantzun zion. Nire enborreko beheko zulotzoan daude, eskubiko kasoiaren barruan. Eskolara joateko eguna iritsi zen, eta amak esan zion. Aritza, azkarri bili eskolara joateko, zure lehen eguna da eta. Gure auzokideek eramango zaituzte. Eta aritza galdetu zion. Nortzuk ama, eukaliptuak edo zagarrondoak. Eukaliptarekin jonga zara. Iupi, eukaliptarekin noa. Baina eskolara iritsi zenean, itzaldu egiten zen bere lagunek euskara jakin arren ez zutelako euskaraz egiten. Behin eta berriz esan da ere, ez zioten kasurik egiten, eta aritza mindu egin zen bere lagunek ez zutelako euskara erabiltzen. Ez que no me gusta euskera, ez un aburrimiento. Eta aritzak erantzun zien, ez badugu egiten ahaztu egingo zaigu. Urteekin euskarak garrantzi handia hartu zuen munduan. Europako hizkuntza zaharrenetarikoa zen, jakin zuen ustez, eta kalean gehiago entzuten zen. Ordurik aurrera, aritzaren lagunek euskaraz egiteko ardura gehiago hartu zuten, eta aritza harrituta gelditu zen. Bere denbora librean aritzak bere lagunekin euskara bultzatzen zuen, jolasak, abestiak, ipuinak, olerkiak eta abar. Urteak pasatu ziren eta aritza nagusi egin zen. Orduan bere lagunek euskararen mezularia izendatu zuten. Gaur egun ere aritza gure eskolako mezularia da. Gure artean euskaraz hitz egin behar dugula gogorazten digu egunero aritzak. Euskara gure hizkuntza da eta guk euskaldunok altxor bat bezala zaindu behar dugu. Euskara hizkuntza bizia da eta ez badugu erabiltzen desagertu eta hil egingo zaigu. Eskolara datozen lagun berriei euskara irakastea ere bada aritzaren lana. Euskaraz egin behar dugu, handitan gu ere euskararen mezulariak izan gaitezkelako.